Kaixo Ibai Betarro, gu laugarren mailako ikasleak gara. Gaur martxoak 21 da, ostirala. Gu Karla, Nahi, Dana eta ni Neulier gaituzue. Gure irratsaioan urtebetetzak, jantokiko menua, bitxikeriak, txisteak eta asteko irabazleak esango dizuegu. Oso saio polita izango da. Disfrutatu! Gaurko eguraldia ondokoa da. Gaur egun hodeitsua izango dugu eta euri egiteko aukera dago. Euskal Jaltzen egitaraua. Gaur haurreskuntzako 3. urteko gelako Markel Puentes eta 6. Aitz Alikanteren urtebetetzeak dira. Zorionak zuei, zorionak zuei, zorionak Aitz eta Markel, zorionak zuei. Iritsi da, sakana da, iritsi da, Durango da, iritsi. Orain jantokiko menua esango dizuegu. Lehenengo plateara kalabazin krema dugu. Bigarren San Jacobo eta posterako fruta. Egin! Jaltzen egitaraua, dantzagaua, dantzagaua. Eta orain bitxikeriak. Baltzen egiten orain dela urte asko eta asko eta asko, akuarela margoen testura eta kolorea lortzeko barraskiloak estutzen zituztela gogor eta beraien gandik ateratako likidoarekin margotzen zutela. Eta baltzen egiten orain dela 11 urte Japonen hegazkin bat bidaian atera zela eta desagertu egin zela, orain ere ez dakite zer gertatu honen zen. Bora burrastindu ezurrak, ez hautze deuonen alde makurra, zerria beti bilatzen ezkurra. Eta orain txisteak botako ditugu. Oso barregarriak dira. Zein da modurik onena kaspa ez izateko. Buruzoia izatea. Karga! Zer esaten dio semaforo batek beste bati. Ez begiratu aldatzen nagoela. Karga! Ja, Baionara iritsi da, Trebiñura iritsi da. Orain pertsonai eskutuaren jolas egingo dugu, sorte ona izan. Pertsonai eskutuaren izena esango dugu. Dora esploratzailea da, berriz esango dugu, Dora esploratzailea da. Eta irabazleak, 3. akoak eta 5. akoak dira. Espero dugu zuen gustoko izana gure irratsaioa gaztea eta agur esateko gure kantarekin egitea. Hasi bai betik eta kalera, hasi kaletik eta ibai bera, martxan jarri da lege berria, euskaraz gure bizitza. Agur Ibai Betarrok eta hurrengora arte! Hautsi dira tabu kulturalak, dantzarekiko arazo moralak, bat bateko galerna.